22ª bai izan zan mugarri bat, baina nik uste dut gizartean bizi izan egoeragaitik. 23ra begira, uste dugu harrera positibo hori bai mantendu dala, badauela herrigogo bat euskararen alde egitekoa, azaroaren 4ko manifestaldian be kontseiluak deitutakoa hor nabaritu zan, ez? Bilboko kaleak zelan bete ziran, erantzun bat egon zan. Orduan guk uste dut egin behar duguna dela irakurketa ziklo baten barruan, ez? Zekorrika bai badator martxoaren 14an, baina aurretik egiten den eragileen hurbilketa hori edo kulturari egiten jakon eskaintza herriz herri, ez? Ale-sale korrika osatzen gabiz martxoaren 14a heldu orduko. Hasierako urteak ez ziren BAPR-esak izen, kontra egiten zuenik ere bazegoen. Gaur egun esan geinke korrika dala Euskal Herriko eragile askotariko eta anitzak batzen dituen egitasmo bakarrenetarikoa, ez? Guztiok batzen gara euskararen bueltan eta gure helburu hori da, ez? Euskarak batuko gaitu, euskarak egingo gaitu herri eta bakoitzak beretik bere ekarpena eginda onartuta bestea desberdina dala, baina euskarak batzen gaituela eta gure herriaren ardatza hori izango dala. Gu euskaldunak gara, euskarak egiten gaitu euskaldun, hori da gure oinarria eta harro esango dugu gure hizkuntzaz aurrera egingo dugula. Orduan hori azpimarratu nahi dugu eta lehen esan dudan moduan komunitatearen ideia. Norbanakoak bai, baina uste dugu sarri norbanakoan gain jartzen dela sama, ez? Ez que zuk euskera zein behar dozu, ja, nik euskera zein behar dut, baina nik euskera zegin alizateko behar dut aizialdi euskaldun baterako aukera, zerbitzu euskaldun batzuk, administrazio euskaldun bat, eta egunerokotasunean espazio eroso horiek euskaraz bizitzeko ematen badira, guztiontzat errazagoa izango da. Orduan, hor sartzen dira eragile desberdinak, ez? Bai norbanakoak, bai eragileak, bai erakundeak, guztion esku dagoelako. Orduan, zabaldu nahi dugun mezua bada hori. Guk egunen baten, espero dut, korrika egitea plazerrez eta ospatzeko Euskal Herria euskalduna dela. Momentuz, AEK-ak korrika barik ezin dago aurrera egin, eta hori da errealitatea. Gure helburuetako bat ekonomikoa da, eta hori argi azaltzen dugu. Guk lan egiten dugu euskararen normalizazioaren arlo askotan. Euskara eskolak emoten dugu, euskaltegi sare handia daukagu, aholkularitza planak egiten dugu, teknikariak ditugu hainbat udaletan, praktikatu zerbitzua daukagu, mintza praktika egitasmoetarako, barnetegiak eta abar. Euskara eskolak diruz laguntzen dira, baina bestelako egitasmoak eta zerbitzuak ez. Ondorioz, guk jarraitu dugu normalkuntzan lanean, uste dugulako euskara eskolek bakarrik ez dabela Euskal Herria euskaldunduko, beste arloetan ere eragin beharra dauela, baina horrek gure kalterako eragin dago, ez? Zuloa eragin dago ekonomikoki, eta horregaitik korrika egiten jarraitzen dugu horreri aurre egiteko. Bueno, nik uste dute korrika badala bi urterik behin datorren aire fresko bolada bat, ezta? Bertan barrutik bizi dozunean gainera, nik beti izaten dut Euskal Herri ideala ikusten dozula 11 egunez. Zeharkatzen dozu Euskal Herri osoa, mundu guztia dau pozik. Euskaraz hitz egiten gehiengoa, ez? Eta ez dakienak be badauka zaletasun hori edo euskaltzalea da eta bat egiten dau horrekin. Orduan, babesa sentitzen dozu herri moduan. Emozioz betetako aldarrikapen jaia bihurtzen da. Baxua eta brebeta euskeraz egin nahi duten gaztek duten kontzientzia eta hizkuntza eskubideen aldarrikapenean egiten duten lana goraipatzekoa da zalantza barik, ez? Gazteak eurek izen da dinamikaren bultzatzaile. Urte askotako lanaren emaitza da, ez? Etxean edo zehazkan bertan eman den transmisio hori. Aitortza bat urte luzeetan egindako lanarena eta beste alde batetik zabaltzea Euskal Herrira. Ze bada Ipar Euskal Herrian emoten den egoera bat, baina Nafarroan eman zitekeen lasai asko. Ze Nafarroako egoera be antzekoa da, ez? Mundu guztiak ez dauka euskaraz ikasketak eta azterketak egiteko eskubidea. Orduan bada modu bat Ipar Euskal Herrian dagoen borroka kolektibo hori Euskal Herri osoan zabaltzeko eta zergaitik ez, agian norbaitentzat izan daiteke euren borroka hori pizteko akuilu be bai.